Arrasti ondanoi, ekainean gauz, ezta? Ekaina oso sasoi berezia da, ikasturtea amaitu da, uda hasiko da. Ekaina zer esan nahi du ekainak, hitz horrek? Ekaina da ekia, eguzkia, goian, gainean, eki gaina, ezta? Oso hitz berezia, hilabete baten izena da, bagila edo ekaina edo, izen gehiago deko euskeraz, baina gu batez ere bi horrek erabiltzen ditugu. Eta zer esan nahi du hitz horrek? Solstizioa, da eguzkiarekin lotutako hilabetea dugu hau. Gaina Gabonetan sua ere egiten zen, etxe barruko sua, egiten zen, enborra erra egiten zen, etxe barruko jaia da Gabonetakoa. Hori da solstizio bat, neguko solstizioa. Gero, udako solstizioa da kanpoko, plazako eguna, ezta? Esaten da, San Juanetan plazan, Gabonetan txapan, ezta? Orduan da barrukoa eta kanpokoa, ezta? Orduan, egun horretan, San Juan egunean, gaurko egunez, bihar izango da San Juan, baina gaur San Juan bezpera egunez, egiten zen zu erraldoi bat. Eta zu horrek gauza asko adierazten ditu. Elizak berarentzako hartu ditu horko ideia batzuk eta, baina guk azalduko ditugu gaur, apur bat, zer esan nahi zuen lehen euskaldunentzako, egun horrek. Aipatu dugu solstizioa, udako solstizioa, baina zer ikusi dauka solstizioak San Juan egunarekin. San Juan eguna da ekainaren 24an, edo bezperan, San Juan sua eta egiten dugun horretan, eta solstizioa da 20an edo 21an. Aurten zein egunetan izan da, badakizue? Ekainaren 20an gabeko 12:04 izan da solstizioa. Egun hori oso berezia da eguzki ordu gehien daukan eguna izan da. Eta segaitik solstiziotik pasatu da solstizio jai horretara San Juan jaia ospatzera 24an edo 24 bezperan. Eleizak hor bere eragina eduki du eta gaina kalendario egutegiak joan dira moldatzen, eguneratzen eta azkenean hor traslazio bat egon da. Segaitik Gabonetan kristauek Jesu Kristoren jaiotza ospatzen dute eta lehenago beste zinezkera pagano batzuk egon ziren, orduan Eliza gauza batzuetan azkarra danez, esan dugu behitu, hemen Euskaldunek ospatzen dituzte jai berezi batzuk, Euskaldunek, Zeltiarrek eta beste herri Europar batzuk eta hor jarri zuten euren jai nagusia. Eta handikan 6 hilabetera berarekin lotutako bera aitzindaria izan zen San Juan. Orduan San Juanek abisatzen zuen Jainkoaren edo Jesu Kristoren etorrera eta bestea, orduan Eliza jarri zuen jai paganoetan, Euskal Herriko jai jator aspaldikoetan, jarri zuen bere santurik garrantzitsuena eta bere jairik garrantzitsuena. San Juan da santuen artean bereziena, segaitik ospatzen da jaiotza. Gainerako santu guztietan heriotza, martiria ospatzen da. Eta da berezia. San Juan berez hil zuten edo ospatzen da heriotza, Bakion eta beste herri batzutan, uste dut abuztuaren 28an dela, uste dut, baina hori Euskal Herrian ez ezaguna da, batez ere ospatzen da jaiotza. Jaiotza da solstizioarekin bat egiteko, jai bat. San Juan eguna eta solstizio eguna lotu izan dugu beti zuarekin, jaiarekin, plazarekin, ordanak batuta, udaren hasiera, ikasturtearen amaiera, baina zuaz gain beste elementu bi agertzen dira hor egun horretan. Eta batetik dago ura, bestetik dago sua, eta bestetik dago landaredia edo natura daukan indarra egun horretan. Segaitik ura da oso elementu berezia. Erlijio askotan eta zinezkera askotan da purifikazio elementu bat, gorputza garbitzeko, renovazioa edo apur bat berriztearekin lotura daukan elementu bada. Euskal Herria batez ere, eta gaur egun ere baserri askotan eta herri askotan eusten zaio tradizio horri, gabeko intzetan edo goizeko intzetan, intza bakizu zer den, ezta? Intza da, bedarrak eta zelai guztiak agertzen direnean bustita ez edo goizean, horrek dira intza, Bizkai aldean esaten diogu garoa horreri, orduan hor oinutzi jarrita edo biluzik, batzuk biluzik egiten dute, hor bakoitzak ikusten du ze osasun maila nahi duen lortu eta hori da sarnaren kontra edo gaixotasun, azalaren gaixotasun, azaleko gaixotasun batzuk saneatzeko oso elementu importantea. Eta gero, Nafarro aldean eta Gipuzkoako zenbait lekutan eta beste ohitura bada, eta da zenbait iturri, San Juan iturrietara, iturri berezi batzutara, joaten dira gazteak, edo pitxar bat bete, eta joaten dira familiakoengana. Urte hasieran egiten da, urgoiena, urbarrena, baina hau da beste urarekin lotutako beste elementu bat.
Egia da batzuk bainatzen direla erreketan, ibaietan, hori Euskal Herrian nahiko ohitura ez da oso zabalduta egon, baina badago, baina bitxikeri moduan algortako emakume hori ja uneskero beste ez da gure artean, eta bere familiarekin ja oso emakume zaharra zen, eta bere amarekin iaia eguzkia irten aurretik, goizeko 6etan edo lehenago, joaten zen Ereagako hondartzara eta bainatzen ziren itsasoan. Orduan amak esaten zuen, hori inezkero urte osoan osasuntsu mantenduko zala familia hori. Egia da, Espainiako leku askotan eusten zaio Andaluzia aldean edo ohitura hori dago. Euskal Herrian ez hainbeste, baina oraindik asko dago ikasteko edo gure zaharrengandik. Natura eta landaredia zelan dago sasoi honetan? Udaberria amaitu da, uda dator, eta orain dago sasoi betean. Dago berde ja beste kolore bat hartzen, baina indar handiz. Gure baserritarrentzako eta gure aspaldiko euskaldunentzako naturak indar berezia zeukan, ezta? Animismoan edo euskal sineskeretan zenbait landarek, zenbait espezie, zenbait zuhaitzek eta indar berezia zeukaten. Eta bi aipatuko dotzuetaz gaur, batetik da leizarra. Leizarra zautzen dozue, osto badakizu zelakoa da leizarra, ezta? Orduan hori gure baserrietan, gure etxeetan jartzen zen San Juan egunean eguzkia irten aurretik, batzen zen, olako adar bat apurtzen zen, sartzen zen ateburuan, ate ondoan jartzen zen, eta etxea babesten zuen parte txarrekoetatik, sorginetatik eta bestelakoetatik. Hori Bizkaian eta Gipuzkoako zenbait lekutan bada ohitura hori, oraindik ere. San Juan adarra edo. Bigarren espeziea da, bigarren landarea da elorri zuria edo arantzazu herria hor dago ere, arantza, eta hori da beste arantzaduna da, beste zuhaitz bada, ez dakit hain ezaguna da, baina gure baserritarrentzako, gure lehengo euskaldunentzako oso berezia zen. Eta hori ere jartzen zen etxeko atean, batzutan kurutza eginda, baina hori da erlijioaren berrikuntza bat edo, hori adartxorre jartzen ziren ateetan, eta hori etxeak, elementu horrek babesten zuen etxea tximistetatik. Orduan, bi elementu horrek dira oso importanteak, baina gero beste espezie batzuk ere badauz, ezta? Egun horretan, batzen ziren San Juan txorta osatzen zen, batzen ziren zenbait landare, eguzkia irten aurretik beti ere, orduan batzen ziren, eta jartzen ziren hor, garia, jartzen ziren trumoi garoa edo ira, sartzen ziren anpolaiak edo gereziak, edo baserriak ematen zituenak, eta basoko zenbait landare, batzen ziren, bedeinkatzen ziren elizan, eta jartzen ziren, horrek ez ziren jartzen atean, gordetzen ziren etxean. Tximista zegoenean, sartagin batean erre egiten ziren batzuk, etxeko atarian, gaur egun ere egiten da hori, zenbait lekutan, eta orduan tximistak baretzen dira. Orduan hori zinezkera hori oso zarra da. Beste elementu bada San Juan aretsa edo San Juan aritza edo San Juan zuhaitza. Herriko plazan, batzen da zuhaitz bat hori gau horretan, herriko gazteak, neska mutila joaten dira mendira, mozten dute, librea da, edozeinen zuhaitza moztu daiteke, horre ere eztabaidak egoten dira. Orduan mozten dute, herriko plazan jartzen dute zuhaitza, eta igotzen dira, bueltak ematen dizkiote, zuhaitz horrek indar berezia dauka, da naturaren indarra, egun horretan islatzen dena. Eta beste elementu bat askotan aipatzen ez dena da, egun horretan mutilak, edo neskak, gaur egun ere egiten da alderantziz, joaten ziren euren gustoko nesken etxeetara eta apaintzen zuten ataria. Neska jakin gabe, haien gustokoa, eta orduan modu horretara lortzen zuten maitasuna nagusitzea. Orduan maitasunaren gaua ere bada San Juan bespera, edo San Juan gau hori, edo solstizio eguna. San Juan eguneko elementu nagusia edo elementu printzipala da sua, ezta? Sua zeren ikurra da eguzkiarena, ezta? Eguzkia, gure, eguzki loreak ere zadirazten du, eguzkia, ezta? Jartzen zen, hori ez dugu aipatu lehen, sartzen zen etxeko atarietan, jartzen zen eguzki lorea, eta orduan sorginak oso kuskuizera diren ez, eta nahi dute zenbat arantzatxo dituen, eta orduan egun argitzen da, eta orduan ez dute zenbatzen, orduan etxea babestuta dago, ezta? Eta eguzki lorea da eguzkiaren olako ikurra, edo eguzkia ordezkatzen duen elementu bat. Horrez gain, sua da berrikuntza, garbikuntza elementu bat, ezta? Sua pizten dugu, erretzen ditugu elementu zarrak, iazko txorta zarra edo, San Juan sorta botatzen dugu sutara, erretzen dugu iazkoa, eta gauza berrietara prestatzen gara, gauza berrietarako. Eguzkia oso importantea zala esan dugu lehen, eta eguzkiak, sasoian jartzen ditu gure ustak, ezta? Artoak, gariak, eta batez ere garia sasoi batean, ezta? Eta orduan, uztailean garia behar bezala etortzeko, behar zen, eguzki ordu horrek ez joateko hain azkar, eta orduan eskatzen zitzaion eguzkiari indarra eta jarraitzeko argia emoten.
Gero, gure kantak edo gure zuaren inguruan kantatzen ditugunetan, barrikan, hemen, herri askotan, oraindik edadekoi galdetzen badiezue, oraindik gogoratzen dute San Juan Bagileko edo San Juan Bagileko esan dugu lehen, ekaina dela, San Juan Bagileko sapok eta zuek erreteko, eta gero garik eta hartok gordeteko. Orduan, gauza txarrak usta eta gure natura, gure usta, gure etxeko baratza eta kaltetuko dituen elementuak baztertu, eta orduan nahi dugu indarremon eta usta behar bezala etortzea. Orduan, beste ohitura bat Euskal Herrian oso importantea, eta askotan, edo erdi astuta dauena da, gazte kuadrilla asko eta hain gazteak joaten ziren mendira sapi batekin, eta orduan ikusten zuten eguzkia dantza egiten. Esaten den, egun horretan, latinez da solstizio esan dugu eguzkia geldi dagoela, pentsatzen zuten eguzkiak dantzan egiten zuela. Egia da oso modu berezien ikusten dela, goiz horretan, orduan da eguzkia dantzan ikustera joaten da jentea oraindik ere Euskal Herrian.